pixkate internazionalismoak edo niri aportatu izan didana edo izango zen, bueno, ba, momentu honetan ba, nina izena, ez? Osa, ikustu dela nire beste zati bat bezala. Ba, bizitza militantan edo, eukidudan beste deigarrietako bat, ez? Egia da, ba, nire oso gaztetatik hasi nintzen herri mugimenduan, arlo ezberdinetan, da, lehen esperientzia, ba, eukinuen duela hamabi urte izan zen, eta, bueno, ba, askapenari esker, ba, bueno, brigadetan joatoko aukera izan nuen. Eta, bueno, horrek pixkate karri zidana izan zen, nolabait, da, pixkat begiak ireki zizkian, ez? Berriak ireki, ba, beste herri batzuetako borrokak ezagutzen, eta baita ere, zelako babesa jasotzen genuen, elkartasunaren zentzua ere ulertu nuen, eta baita, bueno, munduko beste leku askotan ere, ba, bueno, borrokak eramaten ari direla, ez? Hortik bueltan, justa aukera dukin izan nuen, ba, ikasketa batzuen medio, ba, bueno, gobernuz kanpoko erakundeen inguruan eta barre aztertzen ibili ginen, eta bueno, nik azkenean ba, nire lantxoa egin izan nuen, ba, bueno, justo kritika gogor bat, ez horri. Eta pizka zentratuta elkartasun politikoaren inguruan, ez zentzu horretatik. Ba, beti ba, hori, humanitarioarei buruzko bueltak eman da, baina bueno, nik Kuban jasotako esperientzan inguruan, ba, bueno, hortan oinarrituta lan bat egin nuen, ez? Eta benetan demostratuz elkartasun politikoaren garrantzia, ez? Herrien arteko samurtasuna horrela ulertzearena, ez? Hordik asko ikasi nuen, egia esan babesa jasotzeaz gain, ba bueno, irakaspena jaso izan ditut, gero esperientzia ugari izan ditut, ba eskapenari esker berri ere ba bidaiatzeko aukera hori eman izan didate eta beste herri askotako borrokak barrutik ezagutzeko aukera ere, ez? Gero la ipagarri bezala esango nuke ere, ba ni mugimendu feministan oso murgildua ibili izan naiz gaztetatik eta jo, horrekin ez dakit, niretzat kriston txokea izan zen beste herrialde batean, hemen Euskal Herrian hitz egiten genuen zapalkuntza hirukoitzaren inguruan, ez? Euskal emakume langileo nola zapalkuntza hirukoitza jasotzen genuen. Eta bat batean abiaialako herrietan emakume batzuek hitz egin zidaten zapalkuntza hirukoitzaren inguruan. Eta izan zen, hori ez, ba, zelako, ez dakit ez, osea, berdinak, edo, ostra, borroka berdinak genera mala. Bai. Ba, Euskal Herrian zapalkuntza hirukoitzaren terminoa lantzen saiatzen ginen, eta oraindik ere saiatzen gara, bai. Eta kontu izan zen, askapenarekin egindako horrelako beste bidaietako batean, brigaista bezala, abiaialako herrietako batean, ba, bat batean hango emakume batzuek, ez, hitz egin zidaten, sobre la triple opresión, edo zapalkuntza hirukoitza, ez. Hemen Euskal Herrian pixka definitzen genuen hori Euskal Emakume langileok ba, pairatzen genuela zapalkuntza hiru arlotan, ez. Nazio zapaldua garen, ez da, Euskaldun bezala zapaldua gara, klase zapalkuntzaren bidez, ba, langilea garelako, eta bestetik sexu genero zapalketaren bidez, ez? Emakume izanagatik. Eta abiaialako emakume horiek berdin epairatzen zituzten, ez? Eta gaina hiru zapalkuntza mota horiek ere guztiz identifikatuak zituzten, ez? Eta hori ba, harrigarria izan zen, eta gainera horrekiko lan eta borraka egiten zuten. Hori bai, beste irakaspena handi bat, betirako markatu izan dagoena, izan da, ba, justo hango emakume batek, bueno, irakurri egin nuen, baina hango emakume batek behin Europatik joan dako mugimendu feministako kide batzuei esan dakoa, ez? Eta uste dut oso ondo labur biltzen duela, askeran internazionalismoaren ideia, ez? Eta izan zen, esan ziela, bueno, zuek bueltatu zaitezte zuen herrietara, jarraitu borrokatzen zuen helburuengatik, ez? Mugimendu feministako kide bezala, baitu zuen zuen helburua jarraitu horiengatik borrokatzen, eta gero gu zuen lorpenetatik hau ere aprobetxatu hori gara, ez? Baina ez etorri inposatzera ona, ba, borrokan molde konkretu batzuk, ez? Eta hor beste ideia bat ere sartzen zen, zela, nola baita emakumeok
sistema patriarkaren honen eta globalizatua dagoen pean pairatzen dugun zapalkuntza modu ezberdinetan bizi dugula. Segun non bizi zaren, zure, bueno, egoera ezberdinaren arabera ezberdin pairatzen dugu, baina erroa bai, berdina da zapalketa horren, ez? Eta bueno, hor lotu nuen, ba hori ez, elkartasun politikoaren ideia horrekin, ez? Eta askotan igual, konplexuz behiratzen genuena, ba ez, gu herrian zentratua gondela, Euskal Herrian, Euskal Herrikoa lantzen, beti esaten zen asilu horrari begira ez genuela besterik ikusten. Eta azkenan konturatzen zara, azkenan beharrezkoa denala norbera dagoen lekuan borrokatzea, ez? Eta borroka horietatik beste herri eta kolektibo askok ere bueno, aprobetsatu alko direla nola baita, ez? Horregatik, esperientza guzti hauetatik bueltatzean, bueno, ba, ni konkretuki egin nuena izan zen pixkat, ez dakit, ez? Reafirmatu edo, bueno, ez? Aukeratu nuen bizimoduera horri, ba, bueno, baiezko borobil bat ematea, ez? Eta horretan jarraitzea, eta nik egia esan hori eskertu behar diot internazionalismoari. Eta horregatik esaten dut, ni momentu honetan naizela, nolabait, ba, bueno, esperientza guztietatik jasuen egotik, ez? Eta, ba, irmoki sinisten dudalako, eta, bueno, bide hori aukeratu dut. Gainera emakume horiekin ere egotean, aukera paregabe auki izan duen, ba, bueno, emakume militantekin egotea duena, ez? Nazio askapen prozesu eta guztiz murgilduta eta borrokan zuen emakumeekin egoteko aukera izan nuen. Eta hor ere, ateratzen ziren, ba hori ez, emakumeok militante bezala ere nola pairatzen ditugun sistema kapitalista patriarkal batek jartzen dituen ereduak, ez? Eta nola zure militantzean, egunerokoan, bakideekin dituzun harremanak ere, ba askotan hierarkikoak diren, ez? Eta sistema horretan oinarrituak dauden. Eta berdin bizitzen zituzten, eta hori ere izan zen beste, ez? Hori, komunean dauzkazun gok, ez? Eta horre ere beste reafirmazio bat. Nola baita ere, hemen eredu militanteak ere landu beharra, ez? Hori pixka bat, eta ez dakit, baita ere, ba, bueno, gehitu nizkio ninituen beti mugimendu feminista esaten dugu, eta horreko more batzu jarri behar ditugula, ez? Gauzak beste modu batera ikusteko, edo ikustegi feminista bateratik ikusteko, ez? Ba, nik esan dezak eta askapenari esker, bueno, betaurreko more horiek, edo batzutan berdeak ere jartu dituana, ba, orain betaurreko gorriak ere jartu dituela. Baina orduan ja guztira daukat kolorezko betaurreko batzuk. Zeinak, ematen ditan, perspektiba asko zabaleagoan, gauzak aztertzeko edo, ez dakit ez, borroka hildoak edo finkatzerakoan, ba, agian kolorezko betaurreko horiek ematen dizute aukera gehiago, ez dakit ez, eragina benetan, ondiagoa izateko. Beste esperientzatako bat, ba, igual, alde okerra edo txarra, ba, bueno, ba, mehatxuak jaso izan ditugu, errepresioa ere pairatu izan dugu, eta, bueno, horri nik beti alde positiboa, ez? Bilatzera, ez da egiten naiz, edo, eta, bueno, pues, momentu oso gogorrak izan dira, oraindik kide batzuk ere bizi izaten ari direnak, baina horrek beste reafirmazio bat ekartzen dut, eta da, nolabait, ba, gauzak ondo egiten ari garela. Ondo goaz, eta guk egiten dugun lana eta borroka, ba, nolabait, mina egiten dio. Eta ez dio mina egiten bakarrik estatu bati. Baizik eta sistema, ez, kapitalista, patriarkar, orokor bati, mundu globalizatu honetan, ez, jarri nahi duten eredu orokor horretan, ba, bueno, gu txikia gara, baina nolabait, pixkat pintxago egiten dugu, edo zerbait ondo egiten ari gara, bestela ez, errepresioak ez luke hain gogor gure gana joko, edo mehatxurik ez genuke izango, ez? Horren horrek beste reafirmazio da, garri horregatik pues, ondo egiten ari gara, eta gaina horregon behar dugu, eta bueno, gota bost urte dara matzagu, eta animo, aurrera, eta nire guztu askapenak ere behar duena da pixkat hori, ez? Betaurrek, kolorezko betaurreko guzti horiek banatu, ez? Hoize. Segi, herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.